Kaixo ikusentzuleak, ongi etorri. Asteburuan Azpeitian San Agustinen izandako jardunaldi batzuek jarriko digute gaurko saioko hizketagaia. Euskal kulturgintzaren transmisioa eta hedabideak. Astera doa berbagai. Euskal Herriko Unibertsitateko NOR ikerketa taldeak euskarazko kulturgintzak hedabideetan duen presentziari buruz egindako azterketa bat izan zuen egunak abiapuntu. Eta alde bietan sortzaile eta kazetari aritutako 3 lagunen arteko mahai inguruak eman zion segida. Gurekin dira gaur azterlanaren aurkezpena egin zuen Libe Mimenza, EHUko irakasle eta ikertzailea eta Euskal Hedabideen behategiko koordinatzailea eta solasaldiko parte hartzaileetako bat, Ane Zuazubizkar, bertsolari eta kazetari arrasatearra. Arratsaldeon eta ongi etorri dioi. Arratsaldeon. Zapatuko saioari ze izenburu, ze titular emango zeniokete? Libe, zuzego adibidez. Nik ekarriko dut ikerketaren titularra bera. Euskara hutsezko komunikabidek eta komunikabide elebidunek kultur paisaia nahiko oso ezberdinak marrazten dituztela. Bai, horri gehituta eta seguruenik asko junginelako Libek eta taldiak osatutako ikerketa horren emaitzen zain, nik uste dut besteak beste intuizio batzuk berrestera edo etorri zala ikerketa hori. Euskal kulturgintzaren transmisioa bere osotasunean aztertzen diharduzue. Zein da helburua? Helburua da guk NOR ikerketa taldean eta behategian bertan jaso gendun galdera potolo bat, zala ea Euskal Herriko komunikabideetan euskarazko kulturgileak eta euskarazko kultura bera ea agertzen etezan eta zenbat agertzen zan. Orduan, bada alde batetik jartzea evidentzia kuantitatibo bat edo mahai gainean, gero horrekin kualitatiboki lan egin ahal izateko, eta agertzen den hori ahalik eta gehien izatea lantzeko eta transmisio hori bermatzeko, bai aurreko edizio batzutan egindan bestelako eremutan, izan hezkuntzan, edota orain aurten egin dugun komunikazioaren ekosistema horretan, Orduan, hortik abiatu ginen, horri erantzuten saiatu ginen, Anesuk aipatu duzun bezala, igual intuizio batzuei evidentzia bat jartzen, eta evidentzia bat mahai gainean jartzen denean, bai uste dugu hor badagola datu bat orain erabili daitekena edo aktibatu daitekeen jakintza edo ezagutza bat, eta hortik. Zenbateraino dira garrantzitsuak hedabideak transmisio horretan? Hombre, hedabideak soziologikoki ere badira sozializazio agente garrantzitsuak, eskola izan daiteke bat, familia beste bat, familia nuklearraz aparte baita ere harreman sareak, dira oso sozializazio eremu garrantzitsuak, baina komunikabideak ere bai. Egia da, azkenengo aldian, komunikabide tradizionalen aginte eremua edo boteregune eta esfera horretan zeukaten esanguratasuna apur bat joan dela aldatzen edo ari dela aldatzen gaur egun, baina komunikazio sistemak, komunikazio espazioak segitzen du izaten. Boteregune eta sozializazio eta simboloen eta kultura referenteen transmisore eta eremu. Orduan, zentzu horretan garrantzitsuak dira, izan dira eta izaten jarraituko dut eta beraz, landu beharra dago, hor zer agertzen den eta zer marrazten dugun. Zuk adibidea zan, hedabideak eta sormen mundua, biak ezagutzen dituzu, zer nolako dinamikak eratzen dira bien artean, nola ikusten duzu zenbaitetan egiten zaizuen lekua? Bai, horre abiapuntu moduan izan da kasu honetan euskarazko kulturgintzan ze narratiba itzen dien komunikabidietan edo ze leku itzen dan, nik uste oso interesgarria izan zela, bai datu bidez bai geroko ondorixo horreitan edo jasotia ze alde dagoen, euskerazko hedabidietan edo euskeraz apur bat edo zati bat eta gainentzekoa erdaraz itzen dabien komunikabideen artean zelako aldia dagoen eta hor nik uste dut bertsolari moduan bereziki, baina bestela euskeraz sortzen dugun hone artean badagoela intuizio hori, euskerazko hedabideek eitzen duzkoe kasu gehiago, seguruenik modu fundamentosu hauan, eta erderaz dabitzen hedabideek ez hainbeste. Gero, disiplina bakoitzien edo badau
alako aldia, eta bueno, Libek nik baino hobeto esplikauko dago hori, baina bai bertsolaritzan ikuspuntutik edo azaltzia gure izen gauena izen zen, askotan eta neurri baten ulergarri xabe bada, txapelketa garaian izaten dela edabidietatik kasu itzen jakon momentua bertsolaritzai, izan leike gero agenda kontuak tarteko edo jaixen bueltako zeran bat, baina batez be edabidietan lekua orduan hartzen dugula bertsolarizek, eta gero, bueno, nik kazetari moduan bere kulpa zeratik bebai, txapelketen jarraipena itxia tokatzen jakunian bebai, eta niri toko bizan jaten bere momentuan berrian itxia, oso modu, oso kirol kroniken estilora itzen dugula bertsolaritzan jarraipena, eta ez dugula inbeste itzen arte disiplina bat dan neurrixen, eta igual, ez dugula itzen beste galdera batzu, beste disiplina batzutan itzen dienak. Berdin jat, izan alda gaixen hautaketa buruz, lanketa buruz, edo bestelako kontua buruz, bueno, eta liberien, esploretako eremu handi bat dago, baina batez be hori, hasierako intuizio hori, nola euskerazko komunikabidietan, seguruenik euskerazko kulturgile edo kulturgile moduan hartuko zaitxuzten, eta gazteleraz itzen dabien horreitan, seguruenik arrarotasun bat be izango zaren puntu baten. Tira, gerosiago ondorioetara heltzen garenean, aipatuko ditugu ezta, jadazuke aurreratutako zertzelabetako batzu. Azterketara etorrita libe, Euskal Kulturgileek Euskal Herrian duten espazio mediatikoa aztertzeko, ariketa hori edabide digitaletan oinarritzea erabaki duzue, zergatik? Edabide digitaletan oinarritu dugu, hasteko eta behin mugatu egin beharra segolako, komunikabide guztiak eta komunikazio espazioa osorik ezin lehik aztertu, baina baita ere, bi ardatz garrantzitsuri erreparatuta. Alde batetik eskaintzari, gaur egun ze eskaintza mediatiko egiten den, eta eskaintza mediatikoaren erdia gutxi gora bera digitalan egiten daia, eta bestetik kontsumo portaerei eta kontsumo ohiturei lotuta. Eta hor, 2019ko azterketa batek ja ekarri zigun datua, eta 2019ko azterketa horretan ja, eta hori da pandemia aurreko garaia, ze esaten da pandemiak dena zaileratu duela, baina pandemia aurretik ere Euskal Herria eta Euskal Herritarren kontsumo ohituran mediatikoak oso digitalak ziren. Orduan, digitala baldin bada gailentzen den iturria, hori lehenesten delako eta hori hobesten delako informazio sarbide hautaketetan, ikusi genduen ezinbestekoa, horretan jartzea fokua, eta baita gero ere uste dugu digitalean ardatza jartzeak ematen digula aukera gaur egun daukagun beste erronka komunikatibo handiez mintzatzeko, ezta? Bada ate bat, meloi horiek ere zabaltzeko. Tira, euskarazko bost edabidek eta elebidunak edo gaztelaniazkoak diren beste 6 osatutako lagin bat aukeratu duzue, guztira 11, esan moduan, Berria, Argia, Alea, Anboto, Goiena, Kazeta, Naiz, El Correo, Diario Vasco, Noticias de Navarra eta EITB bira, 11 edabide horiek, eta horietako kultura ataletan 2023 urtean zehar argitaratutako kultur edukiak hartu dituzue aintzat, nola egin duzuen neurketa, zein izan da erabilitako metodologia? Lehenik eta behin, ondo aipatu duzun bezala, 11 edabidez osatutako lagin bat aukeratu dugu, eta hori hautatzerakoan, ze, klaro, 100 komunikabide edo marka ditugun garai honetan, 11 mugatzerakoan egin behar da ariketa bat. Hor jarri ditugu hainbat ardatz, alde batetik zabalpen geografikoa, nahi izan diogulako Euskal Herri osoari begiratu, bestetik hizkuntzen erabilera ere, eta horren araberako konparaketak egin ahal izateko mamia izan, eta gero hartu ditugu aintzat baita ere audientzia, edo eta beraien izaera, ezta? Badaude hor tokiko batzuk, Goiena bezalako komunikabide bat, nazio mailakoak, eta beste. Orduan, ardatzoien arabera hartu dugu lagin bat, eta behin lagina zehaztuta, bai markena eta baita urtearena, 2023 urteko urte osoko kultur edukiak aztertzea zen asmoa, hau da, kultura ataletan argitaratutako eduki guztiak, egin duguna da, eta horretarako jo dugu orai adimen artifizialeko zentrora, egin duguna da erauzi eduki hori dana internetetik modu automatikoan. Eta nolabait web scraping teknikak erabilita, osatu datu base ikaragarri bat, hasieran lehenengo urratxean ez da datu basea, da korpus bat, korpus gordin bat, milioika eta milioika hitzez osatutakoa, eta hor batu ditugu 11 komunikabide hauek 2023 urtean zehar argitaratutako 24.200 eduki pasa, eta horiek
osatutako 12,6 milioi berbako korpus handi bat, ezta? Eta ja behin hori badaukagunean, hori da, denok ulertzeko bezala esan da ChatGPT erraldoi bat bezala, eta horri jarri diogu prompt bat edo eskaera bat, esanez, identifika itzazu hemen euskal kulturgileak. Eta adimen artifizial horrekin, testu mehatzaritzako teknikak aplikatuta, eta beraz, lengoaia naturalaren hizkuntza prozesamendurako teknikei esker, oraik horretan lagundu digu, identifikatu dira Euskal Herriko kulturgileak. Eta gero guk egin behar izan dugu garbiketa bat, hortik atera direlako 30.000 registro baino gehiagoko zerrenda bat atera da, garbitu behar izan dugu, hitzak normalizatu, izenak eta batu, Anesua Zubizkar edo Anesua Zubizkarren agertzen bazan, pertsona berearen erregistroan pilatu eta beste, eta amaieran osatu dugu datu base bat, 9.000 eta piku kulturgilekoa, non zeuden bai Euskal Herrikoak eta bai Euskal Herritik kanpokoak. Eta azkenengo erabaki metodologikoa nolabait izan da Euskal Herritik kanpoko horiek guztiak ezabatzea. Zergaitik ezabatu ditugu? Alde batetik, ez ditugulako Euskal Herritik kanpoko kulturgile guztiak identifikatu, ez zitzaiolako hori eskatu hizkuntza ereduari, eskatu zitzaiolako euskal kulturgileak identifikatzea. Eta beraz, agertu direnak bazeuden, baina horiek baino gehiago dira agertu direnak. Orduan kontsideratu ditugu sarata. Baina bai da datu esanguratsu bat, zorra agertu da, sarata gisa kontsideratu den hori 40,9 dela. Orduan, 40% ia baldin bada sarata, badakigu hortik gorakoa dela Euskal Herritik kanpoko kulturgileen agerpena aztertu dugun komunikabideen lagin horretan. Baina, hori kenduta, geratu ginen 5.600 bat euskal kulturgilerekin, Euskal Herrikoak, eta gero hainbat ardatz jarri genitun mahai gainean, aldagai ezberdinak, analizatu alizateko datuak. Eta datuen analizi hori egin dugu bi multzo nagusitan. Alde batetik disiplinaren arabera, ikusita ze arte adierazpide agertzen diren gehien, eta zeintzuk gutxien, eta gero hizkuntzaren arabera. Badaudelako kulturgile batzuk euskara hutsean jarduten direnak, beste batzuk euskaraz eta erdaretan, badaude Euskal Herrikoak izan arren erdaretan soilik munduratzen eta aritzen direnak, eta gero badaude arte adierazpide batzuk hizkuntzarik gabeak nolabait, ezta? Izan arte plastikoak edo eta dantza, beraien arte mintzaira horrek ez baitauka hizkuntzarik lehenengo analizi honetan. Gero egin daitezke beste ikerketa eta irakurketa batzuk horre apur bat gehiago astatu eta arakatzeko, ezta? Datu handana, garbiketa lan ugari, eta tira, ondorioetara etorrita, euskarazko hedabideek eta elebidunek kultur paisaia ezberdinak irudikatzen dituztela, ez da, euskarazkoek euskal kulturgile gehiago agertzen dituzte. Bai, hala da, euskarazkoek euskal kulturgile gehiago agertzen dituzte, disiplina guztietan gertatzen da hori, eta gainera frogatu dugu nolabait badagola harreman estadistikoki sendo bat, hala agertzen da, hedabide euskaradunen eta elebidunen artean, eta hori gertatzen da bai disiplina guztietan eta bai agerpen kopuruan ere. Lehen hasieran han zeuk esan duzu, ez da, badala intuizio bat, nolabait bagen eukana, han eta hemen, eta agertu dena hor, zenbakietan. Eta bai. Kontua da, datuek adierazten dutela, kulturari buruzko informazioa erdal komunikabideetatik jasotzen duten hartzaile asko ere euskaldunak direla, baina iristen zaizkien edukien artean, euskarazko gutxi ez da esan dugunaren arabera. Hortik ondorioztatzen duzue, badela publiko potentzial bat, euskal kultura, euskal kulturaren berri jasotzen ari ez dena, ez da? Bai, eta hori izango nuke dela ondorio azpimarragarrietako bat. Dago publiko potentzial bat, ez dena ari jasotzen, euskal kulturaren berri, eta ez da ari jasotzen etzaiolako ematen. Orduan, hor badago erabaki bat egiten dana, eta kasurik xaloenean esan dezakegu egiten dela kontziente izan gabe gaur egun hedabide horiek daukaten audientzia, eta audientzia horrek daukan soslai soziolinguistikoa, ezta? Ze profil soziolinguistiko horri erreparratzen baldin badiogu, adibidez guk hautatu ditugun 11 komunikabide horietan denak batera hartu, eta gero bata bestaren artean aldeak dauden arren, 10-etik ia 7 dira euskara ulertzeko gai. Orduan, hori orain eta duela 40 urte
komunikazio sistema Euskal Herrian montatzen hasi zanean eta komunikabidea sortu ziranean oso ezberdina zan datu bat da, ezta? Ez dakigu duela 40 urte ze kultur paisaia agertzen zen, datu azterketa hori ez dugulako egin, baina bai daukugu gaur egungoa, eta gaur egungoa ez dator bat dauden aukerekin eta dagoen jendearekin, baina bai uste dugu baita hori alde batetik gertatzen dela komunikabide elebidunetan batez ere, ukatzen zaiela haien hartzaileei euskal kulturako edukiak eta beraz euskarazko kulturgintzaren berri izatea. Baina bestetik, euskara hutsezko komunikabideetan ere detektatzen ari gara, ez ikerketa konkretu honetan zehazki, baina bai euskal hedabideen behategian egiten ditugun bestelako ikerlerroetan, badagoela publiko konkretu zehatz bat buruan, ezta? Eta hor ere badagoela mapa zaharkituxe bat. Ze euskaldunaia ez da soilik gipuzkoarra, ez da euskara maila oso altua daukana, lehen hizkuntza gisa euskara darabilena, eta ardatz horietan ere badagola zer mugitu eta zer aldatu. Eta nola lortu euskaldun horiei euskarazko kulturaren berri ematea, nola lortu euskal kulturari ahotsa ematen dioten hedabideetara erakartzea? Hombre, lehenik eta behin euskal kulturgileak erakutsita, ezta? Eta orduan berriro azterketa egingo bagendu, urrengo batean agertuta euskarazko kulturgileen berri ematen dela. Hori ja ez da gure lana, ezta? Ez dakit gurea nirea ikertzaile gisa ez dut uste, hanena bere sortzaile profilaren aldetik ez dakit, ez dakit ze puntotara arte eskatu dakioken sortzaile bati ardura hori ere, ezta? Akaso ardurak beste leku batzuetan ere pilatu behar dira. Eta niretako bada, ondorixo horreitako bat, eta oso modu nabarmenian, eta esaten gagoena, intuizio batzuk dano gauken, baina ikerketa honek erakusten dau, besteak beste badauzela komunikabide batzuk, hartzaile euskaldunak edo behintzat euskaraz ulertzen dagoenen kopuru nabarmen gehiengua osatzen dagoen hartzaile kopuru bate daukienak, erabaki dagoenak, gutxi gora bera eta esango dugu ez intentzio txarrez printzipioz, erabaki dagoenak euskarazko kulturan berri ez dagoela emungo. Eta seguruenik hori erabakiko baleuie, euren audientzietan elauki eraginik sumatuko, esan gure dau autu bat, euskarazko komunikabideak erabakitzen dagoenean moduan euskarazko sortzaileen berri emango dugu, badau autu bat. Orduan, nire iruditzen jator badauela lanketa handi bat, besteak beste elebitan dien edabide horrek jasotzen dagoelako diru laguntzak elebitan itxiarren, eta gero, seguruenik euskaraz dabitzen komunikabideek einbierreko hausnarketetako bat edo bai izango da, ez? Zenbateraino gabitzen bertako, ez? Eta euskaraz itzen dagoen kulturgileen lan erakusten, eta zenbateraino erakusten dugun guk be, kanpokoak badaukonian beste plaza batzuk eta beste batzuk. Eta gero, kazetari moduan tokatzen jatzunean, nahi dozu apurra dan erakutzi, eta iruditzen jatzu euskaraz kontau behar dela, kanpokoan berri, bertakoan berri, baina oreka horrek badakigu ez dela abia puntu berdinetik azten sekula. Orduan, horre hausnarketak, segurenik etxeko lanik handixenak, euskarazko kulturgile horrei bizkarremunda bizidien komunikabide horreik eukiko daue, baina bestiok be uste dute badauko gula etxeko lanak, eta zapatuan aipatzen gauenetako zera bat bazan, eta ikerketan erakusten eguelako aipatu gauena gero, erdarazko komunikabide horreitan askotan euskal sortzaileak karikaturizau eitzen diela, eta maizan eguen beste sortzaileetako batek be aipatzen eguen ez, nola ondion erdarazko komunikabide baten igual galetuko zuen zegatik itzen dozun antzerkixe euskeraz, edo zergatik erabaki dozun Gasteizen euskeraz estrenetia eta euskeraz bakarrik itxia antzez lan bat. Orduan, askotan sortzaile moduan beguk uko itzen dotzagula espazio batzutan ez agertziai, baina bai espazio batzutan ez dakit elkarrizketa bat badakizulako, seguruenik olako gauza batzukin topauko zarela, orduan, pedagogia hundixa dauela itxeko, eta igual hausnarketatxo bat sortzaile moduan, baina kontziente izen da bat ez etxeko lanak nun dauzen. Eta euskarazko hedabideetara etorrita, aipatu duzue, hainbatek oraindik ere duela 40 urteko eskemekin funtzionatzen dutela, ez da? Datuen kultura faltarekin lotzen duzue hori?
Nola heltzen zarete ondorio horretara? Bai, nik horre esango neuke alde batetik bai euskarazkoak eta bai elebidunak, Euskal Herriko komunikabide guztiekin egin leike bai estapen bardina. Eta hor gainera, hanek ondo aipatu dugun bezala, dauz komunikabide elebidun batzuk, beraien bertsio euskaradunetan soilik erakusten dituztenak euskarazko kulturgileak, eta hori ja bai da egoera diglosikoa etengabe mantentzeko erabaki bat, eta orduan hor badaude etxeko lan batzuk, akaso baten batzuk hartu beharko ditunak aldatzeko. Eta hori, ez dakigu egiten den zehazki datuen kultura falta dagolako, edo beste autu batzuei lotuta horra ez gara iritsi, baina bai uste dugu guk plazaratu dugula datuen kultura falta dagoela, agerikoa delako gaur egun lehen intuizio hutsez funtzionatzen zen garai batean, demagun 20. mendean, hola funtzionatu behar zen ezin zelako besterik egin, baina 21. mendetik aurrera digitalizazioa erabat sartu danean eta datu multzo eta uholde hori etengabekoa danean, badago argi bat jartzea intuizio horri. Eta zentzu horretan, datuei begiratzea, zer esaten ari diren ikusteko, bada ariketa bat ez dagona sektoraren ADN-ean erabat integratuta. Aldatzen ari da, agertzen ari da, eta hor ere pedagogia lana dago egiteko, eta ari gara batzuok, eta behategian ere ari gara ez soilik aipatzen baita ere laguntzarako tresnak lantzen, datuak jasotzea ez delako soilik datu multzo bat jartzea nonbaiten, baizik eta ze datu bilduko diren erabakitzea, zertarako, helburu batzuk ezartzea, gero horien jarraipena egiteko ahalik eta tresnarik egokienak izatea, eta gero horien inguruan erabakiak hartzea, ezta? Ze datuak azken finean informazio bihurtzeko, behar dozu datu hori helburu batzuei lotuta egon dadin, eta ekintza batzuk planteatuta datuaren inguruan lan egin. Orduan, zentzu horretan badago datuaren kultura falta, eta batzuetan pentsatzen dugu ere izan daitekela inertzia, izan daitekela baita ere industriaren gaur egungo erronka potolo baten aurrean ez talako auzi erraza, baina uste dut ezin dugula begiak itxita jarraitu, ahalik eta argi gehien pizteko aukerak eskura daudenean, ezta? Eta zentzu horretan, hau ikerlan honek evidentzia bat jartzen du, eta orain arte zegoen intuizio bat berresten du, baina bai jartzen ditu mahai gainean beste datu batzuk, akaso intuizio horretan ez zirenak kabitzen, ezta? Eta datuen kultura falta hitz egiten dugunean, zer nolako datuei buruz ari gara hizketan? Ikerketari lotuta izango lirateke datu batzuk, baina komunikazioaren esferari lotuta beste molde bateko datuak. Nik adibidez audientzien ezagutzaren azterketan daramatzatain bat urte, eta hor zer nolako datuak galdetuko bazenit, erantzuna izango litzake nolakoak dira gure audientziak, eta orduan audientziak ezagutzeko datuak. Ez horiek datu soziodemografikoak, ea audientzia den gaztea, zaharra, emakumea, gizona edo dana dalakoa. Baita ere, zer egiten duen jendeak gure sareko agerkarietan, ezta? Lehen ezin zan jakin norbaitek periodiko bat irekitzen zunean paperezko bertsioan ea lehenengo horria soili begiratzen zuen, edo askar pasata gero kirolera basi joian, orain hori jakin leike. Sareko webguneetan aplikatu daiteke erabiltzaileen portaerak, eta aplikatu daiteke erabiltzaileen portaerak modu anonimoan eta agregatuan jarraitzeko bide bat, eta orduan ezagutzea zer ikusten duten, nondi datozen, nora joaten diren, zenbat denbora pasatzen duten, ze edukin motarekin lortzen dugun jendaren arreta, edukin mota batzuk hobeto funtzionatzen baldin badute zergaitik den, orduan, evidentziak bilatu eta mahai gainean jarri nolabait horietan oinarritutako pentsamendu eta estrategiak gero garatu ahal izateko. Bide horretako edo molde horretako datuak nik uste. Bai, eta nik uste gaur egun ez dano dakigu. Esaten duzu zapatila berde batzuk gure dozula eta komentetan dutzazu alboko zapatila berde batzuk gure dozula eta segiruan agertuko jatzu zapatila berde horrek eta gure baldin bada hain adibide muturrekora fan barik zu sartzen baldin bazara denda baten eta gelditzen bazara denbora gehiago arratoia jarritza zapatila gorri batzun gainean, gero agertuko jatzu munduko zapatila gorri danen iragarkisak sare sozialetan, eta ezin duguna pentsau da, hori danik magia, edo hori danik zerbait dauena multinazionala ondizenezko edo bakarrik, tresna horrek eskura dauz, eta edabidiek erabili leikie tresna horrek, gaur egun oso
erreza da jakitxia webgune baten kasu gehiago itzen jakon, berdin jat, eskerrian albo baten dauen edukixai edo eskuman behian dauen zerbaitei, edo jendia eskrole itxerakoan ez da alegetan ona. Eta orduan, iruditzen jat, seguruenik webgunien eta edabide digitalen atzien gabitzenean, badakigula neurtzen, bideo honek hainbeste ikustaldi eduki dau. Edo bideo honetan heldu gara ikustera hainbeste segundo edo hainbeste minutu. Erabiltzia datu horrek bebai, ze batzutan ez, kultura albiztietara ez da inorrailegetan edo euskerazko kulturai buruz, ez, elebitan dabilen jende horren kasuen. Euskerazko kulturai dedikau dotzagun edo bertso saio honen kronikai dedikau dotzagun horri alde honetara, ez da heldu inor. Ja, igual daukozu zure webgunean azkenengo muturrian eskutauta eta datu horrek ero ez diela neutruak eta badauzela erabaki batzuk datu horrei eragiteko, eta buelta ematerako kasuan be datu horrek erabili aldiela, eta iruditzen jatorokorrean gaur ezagun Euskal Herrian ez tala itzen. Benetan, esan nahi dut, hobetzeko asko egon daitekeela eta egiteko askoz gehiago egon daitekeela uste izan arren ere, esango nuke, aipatu dituzuen horiek, neurri handi batean, gaur egun, edabideetan egiten direla. Horietan oinarrituta ere, zehazten direla hainbat lan lerro eta hartzen direla hainbat erabaki. Nik esango nuke astapenetan dagoela Euskal Komunikabideen industria zentzu horretan. Asko dagoela hobetzeko zentzu horretan oraindik ere. Asko dagoela egiteko, oraindik ere iaia datuei begiratzen hasita besterik ez gaudela. Baina ez horiek Euskara hutsezko komunikabideak, orokorrean esan daitekeen gauza bat da. Euskal Komunikabide publikoari erreparatuta ere, EITB-ri adibidez, deita analista arduradun bat duela gutxi jarri dute, orain arte ez da egon, eta duela gutxi da iaz. Hau da, ezin dugu pentsatu horrela ari garenik. Ez kara ari, nik uste dut hasita gaudela, baina behar dugula abiadura askoz gehiago sartzea bide honetan, eta profilak erakartzea komunikazioaren esparruan, euskaraz guri hala interesatu eta keskatzen gaituelako lan egitera. Hori eta zer gehiago adibidez gurera etorrita, Euskara hutsean dihardugun eta tokikoak garen edabideetara etorrita, zer gehiago proposatzen duzu adibidez, euskaraz aritzen diren gazte horien gana heltzeko? Bai, nik zapatuen bertan aipatu nagoen eta iruditzen jat kasu honetan be badala aipatzeko modukoa, iruditzen jat neurri baten eta aipatu gauen, komunikabide tradizionalek eta gure baldin bada lineako telebista linealak eta gure bada irratixek eta gure bada paperezko prensak aldu dauen moduan erreferentzialtasun bat gaztien artean eta gero libek esaten egun, ez gaztien artean bakarri, 45 urtetik berako jendean artean be, joera hori nabarmena dela. Orduan, iruditzen jat zentzu horretan erreferentzialtasuna aldetik, tokiko komunikabide kondion, segurenik geografikoki asko zerretuta dauzelako, erreferentzialtasun hori mantentzen dabiela. Segurenik, nire kuadrilako batek agertu baldimanaz gaur egunen zerbait esatiarren, ez da jakingo edo ez da iritsiko hori jakitera. Seguruenik goienan elkarrizketa batin baduztie, eta hau urteten danean esango duztie, ez? Ikusi zaut goienan, gero entzun nauen ez nauen entzun zenbateraino, baina erreferentzialtasun hori nik uste dut ondion tokikoetan mantentzen dela, bestiak beste digitalerako indan zeragatik eta. Baina, nik uste dut ondion egin aldiela gauza asko, audientziei begirabe egin aldiela gauza asko, batzuetan pentsatzen dut, beldurrez edo ibiltzen garela eta danetariko zerak dauz, baina beldurrez ibiltzen garela, gai batzuk lantzeko, ekarteko jende jakin bat gure gaixetara, gure elkarrizketetara, edo kosta bitzen jakula, edo petzeta jakula, hau ez dakigu nola itzen dan, edo igual ez dugu, eta gure deserosontasun horretan batzutan ez garela ausartzen da. Nik uste ausartzen garen momentu horrek txalotu inbier diela, eta sakondu behar dela horretan. Bai, nik erabat egiten dut, esaten duzuna, haindik tokikoak, eta batzuetan euskarazkoak ere tokiko kontsidatu daitezke, segun eta ze ardatz eta planotan, mantentzen dutela komunitatearekin lotura hori. Azkenean, ustot bai dalako komunitatea bihotza hemen, ezta? Baina ez da gauza ineroa, esatea komunitate horren lotura eta kohesioa, eta nolabait likidotasuna ere gaur egun agerikoagoa dela beste garai batzuekin alderatuta.
kontatuta, ezta? Hortaz, tokikoak nik bai uste dut geografikoki hurbiltasun horretatik gertukoak direlako, gertukoen ahotsak erakusten dituztelako eta badaukatelako gainera batzuok, adibidez Goienak, Arrasate Presek, hemen ibilbide luze bat non bilatu den esanguratasun bat eta komunitatearen parte aktibo bat izatea lortu dan baita be, pues hori bada balio bat, eta balio hori da audientzia ez kuantitatibo, baina bai kualitatibo batean aplikatu beharrekoa eta berez blindatu beharrekoa. Eta ez bakarrik tokikoetan, Euskara hutsez jarduten diran komunikabide askoren existentzia bera da balio bat, bardin dozta dituen 4 ikusentzule, baina behar dugu zientzia euskaraz egingo duen komunikabide bat. Gero eduki horiek hezkuntzan erabiltzeko, ikasgeletan zabaltzeko eta beste. Orduan, badaude gauza batzuk, naiz eta neurtu, modu ezberdinetan neurtu behar direnak eta metrika horietan nolabaiteko kombinazioak ere aplikatu. Baina zer egin? Hanek esan du, ni bat nator horrekin. Apur bat edapen digitalaren bidetik segi egiten den ahalegin horretan eta ausartagoak izan alde nenean. Eta gero nik uste dut, eta bada zapatuan aipatzen gauen zerbait, batzutan ez diela hitzen aldaketa batzuk, edo oso argi ikusi aldien erabaki batzuk batez be digitalizazioa begira, ez diela hain erraz hartzen, badauelako ez diru laguntzen eta batez be diru sarrera ekonomikoi lotutako zerbait, oso lotuta dauena diru laguntza batzu, audientziak oso indala 40 urteko moduan neurtzen dielako ondion be, digitalak ez daukolako alako pixurik, orduan, dagokixo nahi ben ikustat badala inbiarreko eskaera bat hori be hartu dadila kontuan, eta audientzien zera digital hori be izan dadila pixu gehiago daukon zerbait euskerazko edabideen kasuan, ze bestela, tren hori galduko dugu. Segituko dugu sekula-sekulerun betiko eskemakin. Motxo gelditu zaigu, ordu erdiko tartea, ondorioak badira, beste hainbat ere, naiz eta nagusienen gainean jardun dugun hizketan, jarraitu genezake, baina esan moduan agortu zaigu denbora, Libe Mimenza eta Ane Azuazu Bizkar, eskerrik asko, bisitarengatik eta hurrengo batera arte. Zuei.